Zertara zatoz? Norda zertara zatoz? Baina ezin dut lorik egin. Eta izten ditut begiak, la fuerte bat, Baina ena uloak kanporatzen. Eta orain, etzenuen gaur gauean ezer berezirik egiteko asmorik izango, ez da. Usatu zirenak. Eta zer gertatu zitzaien, harrituta geratu ziren. Orduan gantxatzera, egun guztia atzetik ibili ondoren nekatuta behar duta. Orduan, itzara nire itzala, hori baino gehiago naz. Nire itzalaren bila, okertu nuen lekoa, garzatek itzalaren gainean zindu osoa.
Set. Rex. Io